ipuin horren abia puntua da. Dela batez irabazi zuen Gasteizko Ignacio Aldekoa saria, ezta? Bai. Azkenak ere bai. Azkenak ere bai. Ez du aipatu sarien berri, diskrezioaren zalea zelo gare bakoa edo, baina sarien irabazi kapa. Eta hori da, bueno, ipuinen abia puntua da, beste persona baten barruan sartzea, edo persona resentitzen duena eta pentsatzen duena, pentsatzea zer izan bat egiteken. Eta ipuinen hasiera da, Gasteizko epaitegietako peritu bat, bere lantokian, kafen baten garen ondoan. Eta azten ikusten nola diren jendea pasatzen, eta horren emakume bat erreparatzen dio, eta alegina egiten du, emakume horren baitan sartzen, emakume horrek zer sentitzen duen, ulertzea iristeko dolako alegin, pixkat fantastiko batean. Hori idazketaren, fizio idazketaren metafora da, ez da? Bai. Eta azkenan lortzen duena da, persona horren baitan sartzea, eta persona horrek bizi duena, eta bizi izan duena kontatzen du. Eta persona horrek bizi izan duena da, nola bai, emakume, emantzagun, adin jartanean emakume bat dela, aspaldizko gutakoa, zonarekin aspergutak dari dena, eta alako batean beste norbait ezagutzen du, eta bat, mundu berri bat irekitzen zaio. Interesgarria alde batetik, eta arriskutsua ere bai, beste alde batetik, gero ipuinak kontatzen den bezala. Orduan, ba, hor lortzuko dugu. Gero, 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 gero,